Frantxika dek ataungoa. Bai, Frantxika ataungoa, San Gregorioa. Bueno, zure amantala, Bai. nire amantala. Gaina tontakeri bat itegu beti, grazia asko iten. Epala! Antzik jendekela. Bai, gu gola jatzen dio. Bai? Bai, gola jatzen da, zati, bueno, zeago egiten da. Estilo xoxo egiten da. Hori da. Aizu, bizkotxua, beraz bizkotxo berezi bat. Bai, bizkotxo berezi da. Flanarekin, ez da? Flana eta bizkotxon uztarketa bat, nasketa bada. Oso ondo. Hasiko beha? Bai, osagaiak lehenengo iker. Osagaiak, bueno, flanerako behar duna da, arrautza, baserriko esnea, eta azukrea. Horixe behar du flanarako. Oso ondo. Eta gero, bizkotxorako berriz ere arrautzak, azukrea, eta irina. Horixe behar dira, osagai dauzkegunak. Bueno, erreza dirudi. Bai. Ni flana ez dut inoiz egin. Minez ez dugi. Orduan erakutsiko diazu, eta ea ikasteten, Oso ondo. Arrautza hauek, honek baserriko dituk, ez daukate zenbakirik, ez 0 bat 2 3 ez ezer. Bai, hortxe ikusten da, treba edakizu. Bueno, basiko beha, errezetarekin. Vale. Lehenengo, zutan aber pixka bat mentzaten diazun. Soinua egiten du, Martxan jartzen dugunean. Beti, hauxe da. Hori da. Bueno. Hemen txagarriko deu, litro erdi bat esne. Hau da iztueta behi esnea. Bai, iztueta goierrin, bai. Gu goierrin gare eta goierriko osagaiak denak erabiltzen ditugu goierritarra die. Orduan, esnea behotzen den bitarten, arrautzak osorik kongunait botatzen honea. Arrautza eharra, Bai, pasada bada. Wow. Egi esan, errezeta simplenak, gauza garrantzitsuena ukitzen duena da materia prima. Bai, ez da. Orduan, azukrea eta esnea eta arrautzak duten errezeta baten osagaia die gauza garrantzitsuna. Orduan ikusizu, 5 arrautza, eta hoen ebalin batzu. Hau nik ingo izut irabiatu. Hoi irabiatu. Bueno, ikusleguak itenik egiteten bakarra programa honetan dela, pues, arautak irabiatzea. Bai, baina pixka fuerte xau, berdek, Bai. Orduan hemen, ikusten duzue, arrautza, vainilla zotzak sartzen dizkiot flanaren esnera. Baina askotan irikiten da, nik kasu enten ingoetena da bakarrik, sartu osorik. Zapore gehiagik osorik. Hauek eukitzen dituzte, barruan pinporta batzuk. Bai. Ikusten duzu? Bai. Eta hori da vainillaren mamia bezala. Rezeta askotan mami hori atea egiten dugu. Gaurkoan nahi gustentatena da, esnek hartzea vainilla toketxo bat, orduan iriki beharren osori botatzen dugu. Oso da. Vainilla hori taitin asko daude. Suerte aukin Indonesian... Bai, aurreko programan junginan taitiraino eta bisitatu genitun. Kutsarak eta ganun da, Kutsarak hemen. Hori da. Bueno, honea botako izkiu, 5 azukre. Bueno, behira arrautza honek daukan kolorea, 5 azukre koilaraka da. Azukrea beti botatzen da esneta. Azukrea inbarra dauke, esnearekin nastu. Hori nahiken dana da, azukrea eta esnea behotzen danen, azukrea beha diluitingo da, indako da nastu esnekin, orduan botako deu, honea. Inoiz ez agurrea, bestela tortilla egiten da. Bai, inoiz ez. Adi, Egunen batean sukaldari honak izango zate zue gazteoak eta nire bai. Bueno, eta zartai honetan, ez du bezer prejitxu behar, baizik behar duna da karamelua. Flanaren karamelua. Hori da. Eta horretarako azukra eta ura? Azukrea eta ura da karamelo mota bat. Eta azukrea bakarrik da karamelo beste mota bat. Nire. Zenbat gauzak ikasten izango? Azukrea eta ura egiten danen, karamelo pixka bat likido xago ateatzen da. Eta zuri flanari ez zaizu gustatzen? Nahi gustatzen karamelo sekoa deitzen zaiona. Dala, azukrea beha bakarrik. Eta da hori da, nola ditzen zaio, flan hau, flan bat mota bada, Bartzelonakoa, Katalunia aldeko hori puska, nola da? Krema katalanaren ez da goiko hori? Krema katalana da goiko azukrea, erretzen duten. Bale. Euskal Herrik gare. Krema katalana ez behar. Bueno, orduan hau inbar duna da, pixka bat utzi, indarra ematen zaio, eta jungo da, azukreen prozesu izaten da, hau likuatzen dijo, eta likuatzen da gero kolore hartzen. Oso ondo. Hola, xe. Aurreratuko du zerbait? Bai. Orain nahi balin badezu, urrengo pasoak, urrengo plana egin da gero, laben sartu aurretik egingo dugu,
bizkotxo bat, orduan bali mazu hasiko naiz pixka bat bizkotxoaren. Bai, gozatzen. Bizkotxoarentzako 2 bol, oso garrantzitsuak. Baten, botako ditugu... Bananduko ditugu zuringoa eta gorringoa, hori ikasiet. Gorringoa eta ondo ikasi dezu hori? Bueno, bai. Bai, bueno, rezeta bizkotxo bat egiteko rezetan, ene arrautza bestu nahetea. Kostatzen dana egin hartzea. Bai? Ze politia, ez? Bai. Gure. Errezeta bizkotxo baten gauza garrantzitsuenetako bat da, txuringok eta gorringok banatzen ditugunen ez nastea. Arrotzeko zuringoa, eta zuringoa arrotzea. Ez nastea, hori da. Gero nere betiko galdera da oso simple, baina da beti izaten da izu, baina gero azkenean dena naste balin bada, zergaitikan ez dugu nasten prozesuan. Hobeto nasten dialako, hori ikasiet. Hobeto nastu baino gehiago, volumena behar du, osagai bakoitzek bere volumena behar du. Eta volumen horrek ematen diona da haizea. Volumena. Bai, haizea, airea. Guk ematen diona, volumen ematen dionen airea sartzen dugu errun. Orduan, aire hori, gero beron daben sartzen danen, berotasunek egiten dona da, berokatio haize hori gorak ajuten da. Horrekatik arrotzen da bizkotxo bat. Zauke beste ingo sekretuik. Eta gauza bat, nahi agarroa egite zaiten da ere bai hemen, osagaietan, bai, begira ze kolore hartzen ari da. Horiak. Marroiska. Horiak, karamelo kolorea. Eta esnea ja itzaldu egingo du. Aizu, eta legamirik ez ez erabiltzen? Osagaietan ez ez du jarri? Ez dut erabiltzen ez. Bizkotxo bat legami gabe? Bai. Eta noran ez du, iepa, hoi den altxatzea? Bueno, esan izuten bezala. Arrotze honekin, haizearekin? Nik honi emango diziot zea batzuk, irabiatu batzuk, eta zu gorrin gori emango diozu. Utziko dugu hemen, dagoen karamelok izatxuko dugu. Aizu, bitartean, prantxikari dituko jau? Bai. Amona. Nere amona. Amona prantxika. Bueno, izatzuko dut. 81 urte eta atangua. Bueno, ya karameloa. Karameloa hor jarko dugu, ez? Bitartean. Mentxero karameloa. Bai? Amona! Kaixo, Amona! Kai? Zemo zabiltza? Ondo. Kaixo, Amona, hemen hau. Hola, hemen hau. Telebista, arbaine. Zer nu? Oso ondo, hemen txain nahi zure bizkotxoa egin. Bai, Bai. Ara, ondo zantzak. Bueno, hemen guantxe martxan egia, guantxe karamelo hain deu. Karamelo haintxe. Bai, askotan indako bizkotxoa da. Ederki, zaitxorro nahi, ikusiko zaiteu telebizan. Hombre, claro, espero. Zemo zibiltzea Iker, sukalden, ondo? Iker, bai. Sukaldari hona alda? Bai, sukaldari hona dao. Bai, oso guztua. Asko ikasi dugu, behatak. Zuk ere erakutsiko zenizkion gauzak, Amona? Bai. Nik afizioan eukenta, horreke bai eta bioko oso ondotu zeginen. Txikitatio talo gehiten da. Atalok eta erakutsi aldizkio zuiten, prantxika. Talok goizik, lehenboraik ez talok digo. Ni pai ite ditun da fotografik bideoan hartuta bauzket. Bai. Aurreatu zen, bere garaiako. Bideoan hartuta bauzket. Bai. Bueno, ataungua zehazu, zemoz dago ataun? Ataun, ondo. Politia? Netzeko ni hoian da. Hola, nauta, bakitzu edadea. Edadea hondi, Edadea baino buruz oso ondo. Baina buruz oso ondo, prantxika, seguru naho? Bai, buruz bai, oso ondo. Oso ondo, ze beste errezeta erakutsi izkiozu Ikerri? Ikerri asko ez. Ikerriak utzi diona da gauza garrantzitsuna, da, konstantzie, Ikerri asko irakutsi diola, konstantzie, maitasune, sukalden denbora eotea, bestei plazerra ematea, hori dena ikasi do. Hori da, bona. Alkargin asko teginen urdun. Bai, ordu asko. Oso ondo, prantxika? Mona, seitu merde, rezetakin seituko dugu. Zure osasunian, jango dugu gaur, bizkotxua. Bai, Bale? Bueno. Ondo segi, musu handi bat. Bai, Zuri eta atango herri jai. Seitu lanen horre. Bai. Agur, guapa. Bueno, Agur. Artista. Oso jatorra, emakuma langilea. Ze maja. Eta, bueno, esan, bere oroimen egiten dugu errezeta gu. Azkenean telebistan gehitzen da gauza bada, eta... Bai. Bueno, ikusi duzu, karamelo honea botatzen dut, eta gutzen da, karamela bota eta seitun, behin ez bota flanaren masa. Ez da konturatu zaten, baina papatean ja... Ez ikutu, Ez, baina solidifikatu inda, ez da? Garrantzitsu da, flanaren
masa hau dala hementzeren arrautzazuk irabi hautakok. Eta esnea bota esnea bota diot, baino kolaboretxoa jarrita makillak etxartzeko. Aha, ados. Eta guain hau pixka bat solido eiken danen, Aha. Gusten duzu pixka falta zaiola. Solido eiken danen, botako diotena da, masa hau bertara. Oso ondo. Hau jasungo izu. Jasotzen. Bai, ni pintxe anau, Oso ondo ike. Eta guain, flan honi, bota behar diuna da. Bai, Maria bainoen. Baino bota beharren guain, ingo duna da, laben sartu, eta laben jungotzea laben botatzen ure. Eta guain botatzen lin badeu, klaro, moitzeko dena gure moitzu iten da, eta beraldiko... Ados. Gogoratu ez dela ur gehiagi bota behar, ez dela zipristindu egiten du labe guztia. Guain, ura botako diogu, dena... Oso ondo. Eta flana. Amonaren flana. Minutu bagiatzen zago batatzeko. Oso ondo, eta bitartean bizkotxoa. 3 gorringo, esan bezala. Gorringo bakoitzari 3 azukre goilaraka da. Oso ondo. Eta bain ikin goetena da? Iasi hori ere abiatzen. Eta nik egiten detena da, txuringoai, gatz pikin bota. Zergaitik? Egiten nola pixka konpensatu. Postre guztiri, hola bizkotxoita oso ondo tonen zaio gatza konpensatzeko. Beste toke bat ematen dio. Mamiari boten zaion bezala. Eta baita ere pixka bat gortu jendo. Txuringoa pixka bat gortu jendo. Ordon. Zezan nahizu txuringoa gortzearekin? Txuringoa altxatzen danen, juten da esponjoso bihurtzen, eta gero azukra botatzen diotenen, egingo dana da gortu. Ba ikusiko ez du zer dan gortu. Hemendik pixka batea. Arrakastauka postre honek, zure jatetxean? Ba, asko. Esan dizuten bezala, nea mona izugarri harritzen da, esaten donen, jate aldue hori. Behantzako da, bere betiko postrea da. Euskal Herriko amonak oso humila dira. Ba. Benetan, ez daukate zer ikusirik andaluzekin. Eta ze esaten du, ona daula eta... Amona oso ona duten dela. Eta oso ondo sukaldatzen dute, oso ondo ibiltzen dira sukaldean. Eta, karo, arrakastaukatenan argitu egiten dira, Nire jatetxean gehien saltzen den postrea, krepak dira. Krepak? Bai. Eta, bueno, ez dekarri bezala errezeta, Euskal Herri guzti egiko zelako. Eta ja, Suizan bizi izan itzan 15 zuten auskanen, udaran. Bai. Joan itzan, gurasoek zaukate lagun bat hartzaia, eta antxe honginan bere argindarri gabe eta uri gabe, behiekin daula. Eta guatzen nahi zuen dikan, 25 krep jaten ditula gauero, gazian itzanean, nutelakin. Bai, nutela da, bai. Txokolate kremoso horrekin. Bueno, ze buzoa? Ondo. Ondo. Nahiko ondo. Vale, perfecto. Bueno. Mate ziokonek, Kaina bat. Guain hemen, azukrea botatzen diot, nik ere. Bida nola da hon, Dena hor... 3 koilaraka da, bai? Gor, ez da? Hoi da. Eta guain egiten duguna da, nastu. Lehenengo, zer nastuko genuke? Irina hemen. Ez, irina hemen. Aldrebes. Esango dira, lehenengo haizea duena, gorringoetara. Horrelaxe. Hori, bota dituzu garbitzea. Horrelaxe. Haizea aldan gutxina galtzeko. Bai? Ados. Irina galdu iteiolako haizea. Claro, ikendulako dena... Azkeneko gauza bota behar dugu. Hau ere jaso ingoetik, Jaso baita, bai. Eta hori, bai. Txuku. Eta... Holaxe. Bai. Ikusten duzu? Hau da, bizkotxo natural bat egiteko era. Legamik gabeko bizkotxoa. Gero, ogia itezunean eta bai... Egin behin izan dut ogia labean. Eta egiten dutena moldeak endu, eta azpitik sarte zaio haizea. Horreka zer ikusi badauka horrekin? Altxatze prozesu horrekin? Bai, ogin kasun legamik garrantzik egin dute. Bueno, bai, legamik gabe... Bueno, badaude orain bakteria moduko batzuk, altxatze dutenak... Baina ez da... Oso zaila da altxatzea, ez da. Eta, 3 arrautza ditugunez, 3 koilaraka da, irin. 3 arrautza, 3 koilaraka da. 3 azukre, 3 koilaraka da, irin. Eta ikusten duzu? Baina bai, ze polita pasta, Bai. Labetik ateako diazu, flana? Bai. Hartu. Iban, bero gongo data. Bai. Ikontu zurarekin, xuan. Jopa! Nio, begira zazue, ze flan ederra egin degun! Jarri lurrean, noiz. Bueno.
Eta guain, egiten dena da, bizkotxoko masa hau. Zeitezu, bota barrura? Bai. Zuzenean, Bai. Eta nola bururatu zitzaion amona prantxikari hau? Zer Batean, egun batean ez dago, hasiko zan gauza diten, igual nastu ingo zan, eta txak, izugarrizko postra. Importantea da, bizkotxoa sartzen deunen, garantzitsu da, flana, ja, erdikoa jauta dutea. Bestela barrua jungo litzeke. Orduan, hau egiten duna da, guain, dena atzeatu, eta berriz ere, Zema demora orain? orain bakarrik gomar dena da, 7 minutu. Ados. 160 gradutan 7 minutu. Iker usainak adierazten du. Usai hona dago ez. Prez dagoela, ea. Bueno, xua. Tapa. Hauxe da. Bueno, ikusten duzue. Bizkotxoa, esan bezala, airearekin aziten da, altxatu iten da. Eta legamirik gabe, Legamirik gabe. Arazoa, hau ezin dugula bertan jan, orduan ja ekarri dut bat prestatuta. Hau gero jango deu. Hau gero jango deu, seguro. Talde guztia jango deu. Eta ikusten duzue, 12 ordu pasata gero, gertatzen zaiona da, buelta ematen deunen, bizkotxoa karameloarekin busti iten da. Eta, garrantzitsua, honek hartzen duen, kortea. Hau da txikitatik, nik gehien jandeten postrea. Begira ze polita, hor. Azpikoa da flana, ez alderantziz. Bizkotxoa eta Bizkotxoa eta goikoa flana. Prantxika. We love you,